nous poursuivons notre périple en Béarn à la rencontre d'un souletin, d'un Altsayar. Comme beaucoup de souletins, le travail l'a amené sur ses terres béarnaises. André Récalte réside sur Pau depuis une quarantaine d'années. C'est un souletin engagé, attaché à sa langue, ses racines, sa culture. André nous accueille à la Maison des Basques de Pau, où siège l'association Lagune Teta Maïta, l'amicale des Basques de Pau. Heltunis Pauea, Mina Beatsu, Ehun, Tahito, Hitamavos, Tien, et à Prévosta, Nishkalerti, Ginik, Nainisun, Banakisma Sela, Alkartir, et à Nainisun, Petri, Nishkalheria, Bisitu, Heaven, et à Rin, voilà, Chartunus, Alkartin, et à Sustut, Nainitsun, bon, Bishem, Evetut, Nainitsun, que. Cesta de zen, kultura, eta bai izkuntza, toiko, dorin dantzan aiaz zaitutu elkartin, eta gehozti, nire esartu nuzu, bax batxa elkartin. Kantan, jantzu dit, eta geho, hemenko jeiako isatu egitea. Egun hun, André, anai tipia. Olympiar jokieko jurentuik, ohitizahik nula antolatzen hutin agereko okolian, eta hoikoro ohitazen ahaldeiztaka. Eta sustut aita etzela kontent, belhara eta uskitzen behi heion. Kunta ezako, ai? Ah, aso marraita, hoi nurek, eran eizu horako ohitzapenak erraitia, be kunta bezuekin nintzen, eh? Sandimetroe, sola perche, et à Huiko, entouratzen ditzen, et egin ohitzapen. Et aita, prevosta kesu, espitzen arraia gibileti pusatzen, ze ohitzapenak. Ius guntutzen, gaixo marraita. Eskerik hanetxe, eta poten maiten dizet. Eta justo ki haur denboa eta gazte denboa, nula nuli ganda alzain eta ibarreskuinin? Oh, ici à Runcha, il y a un Tchekouk, c'est une prévoste de tout le monde la voyage, hein? C'est une Europa con la Nguaïque de Jé, ta bibe hiki lanako egiten, ta guke parte hartzen prévoste, eskola ko isak utzik, et eskolan prévoste, ben dut zun saspi urtetaik, eta be hamabi, hamahi urtetat, ben dut zun lauten hoi edo ehun altzain eskolan, ordin, oi pensa, oiz dut zahimeste jente, otan, eta Zerri juz, eta go Marcel Rezaret berzu gaipat, haig ditzu kultur mailan, haig dituz oro eman gusta, inbea, haig beti egiten antzerki, kantoe, hoik, bera juz, zerri juz, altzain eta... Egun hon, André, zeberri bihar no isoko hortan. Justo galte bat, nahi nahi galtatu hi. Egunko egun ian, kapal behin zatekia mila badeatzu egun eta uste diat hiotan hogeita hamaseian biltzen hutin Moskorak arra biltzen hutukin ez. Oitiza pitsua egin zalaik. Nun erret jatzen hintzen biharno hortat, sibeun egun higatuik kant eta jei eta barrikade eta beste. Ba, hüki ohitzapen ikortzaz. Ba, bai, ohinek, bai, untsa, eta bai, bai, hiki nahi pitsu egin dezan, eta nahi egin anaia pitsu egin dut, eta uste diat, eta segure, eta bakotxa, pitsu bakotxa nintzala ezkuntuik. Ez duk izan, ez teat uste izan den, baskada, otan sortu diozti pitsu bat ezkuntuik, eta ni ezkuntuin nian, haureki, temazteiki, eta besta bai, goizetia ratxila eta lagunek, maskarak aiek, nindian utzi nahi pauetat sartzea, mena banean uste jat banin hie oto bat, duxobo bat, eta haiki iziari, banakian segurtatu nindian, nindian hogei kilometro bena habo egiten nahal, hori dina, izkera eskuin, heltzen nindian pauea bai bai. Ohitzapen iziari hunak, eta hie alamedi, preposta, eta bai bai, ohitzapen hunak, mena gogor, zinez gogor zian nekan bila, zinez gogor bai. Eta pastoaletan parte hartu duk, André? Pastoal, bai, lau pastoal egin dit.
San Sancho, Zumalakarregi, Agota eta Joanikot, azkenik altzain. Oi herko, genit pastual komiko, tragedio, ahuzkin, ahuzkin gai herditan. Lagunt eta maita ikin ze ikusgarri genduzia? Ebe, gintzugu, ikusgarri elkano, elkanon semeak. Hua lehena, eta geho izarbide, eta azkenik airrez aire, oedila hi urte du lau. Eta prefosta kanto, izangi eskualde jalintxetan, herri jalintxetan. Alemania, Portugal, Hungri, Berritan Portugal, Hungri, Kanada, bintzugu sortir jalintx, festival jalintx bai. Agur, agur, aita. Esker handi bat hie semien partez gui uska ika jazik. Han galduik bihar non. Mesimentu handi bat ukenduk. Oai ikusten jat ene alhabeki estela bate aiza. Jakitez hauziz Sibeun bizin izala. Badakiat hietako Sibeua eta Sibeuko kultura izigarri important dela. Ordina halabaduk bi hitz erraiten, hortan gainen. Behalarte aita, pot handi bat. Bai, fet, duz important bai. Hoi, baduzu edo bihotzin, edo aiman, eta bian, ni erraiteko egia, pixka bat abertzale, nuzu? Beti danik izan nuzu, abertzale, euskaldun, eta euskaldzale, eta hola, bai familia, eta bai, eta bai, en isun nahi, ene haurek, hoi Nikola, eta ez dezen euska ikas. Hoi, ene helbuia, euska behersiel ikasi. Eta bon, bai, fiat nuzu, heben ikasik, ez ikastoran izanik, galtzatzen izan arre bai, handeraino bitzen, Berninez bitzen, heben ikastolan, pasuzen pagoen ikastola. Eta ez, hiek jakatzezek, eta horren gai ez, prefosta, borroka, emaztiegi, eta aita gine harrebaik eta ama gine harrebaik, bakziz norgen. Ebe uskaz, beti uskaz, eta uska amaiten, eta konten duzu. Eta kultur bai, ez baizik, ez kultura, Sibeuko kultura, ez dizu behar izan, eta Sibeuko pastual, baskal, hoik edo, kultura horrokorki. Mindin, baduzu kultura izari edarek. Kultura maite egit. Horrokorki kultura maite. Prefosta bai Sibeuko kultura, aparte hartu behitut. Baina horro. Nik Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, horre, denak. Nik kultura otan maite dut, bai eta Auvernia, bai Korsika, denak. Kultura maite dut eta hoi heben dit, Odolin eta ez baizik Sibeuko kultura. Eta bom, mena, konten duzu, eta hoieke parte hartuik, pastual eta maska eta dantzan, aibitia, eta bom, hoi, kontent, bai, hola, semik, aurrek. Biba, eta kausetuik. Kausetuik, bai, hoi nahi dien egin bezea, edo aldiena, edo, ustuta aldiena, bai. Andre, eskertzen haigu, goe recibituik eta parte hartuik. Nike bai, enizu muste, Julianike, hoi bernila bizitu, eta anai arrebak eta semia gainerra huku, ikusik, bai. Zerbait egiten daite eta bon, esker ziar. Ziar sustut esker mila eta azkena, Azkena, ez da bon. Bo, dos, izan untxa eta berriz hartan re. Bai, izan untxa.